Energia burujabetzaren afera eta planetaren berotzak ekarri dituen kontzientzia ekologista eta deskarbonizazioaren erronka egun pilpilean dauden gaiak dira. Bada Udalbiltzak udal proiektu energetiko komunitario eta burujabeak izeneko mintegi antolatu da asteburuan Euskal Herrian energia komunitateak sortzeko gakoak eta erronkak ezagutzeko xedearekin. Bertan parte hartu dute udaletako ordezkari politiko, teknikari eta interesdun norbanakoek. Javi Asurmendi Udalbiltzako lehendakariak adierazi zuen energia jendearentzat ezinbesteko zerbitzua den heinean herritarren erabakimena eta energia baliabideen demokratizazioa ezinbestekoa dela arlo energetikoan. Eta aurretik beste arlo batzuetan ikusi den bezala eskala lokala estrategikoa dela energiaren arloan ere, eraldaketa hori eragiteko. Bestalde Pili Legarra Udalbiltzako lehendakari ordeak adierazi digu energiari lotutako burujabetzaren ildoa oso garrantzitsua dutela. Hainbat eta hainbat udal ja hasia dira lanean komunitate energetikoak sortzeko, azkenean autokonsumoari bultzatuta eta hori. Baina baita ere konturatzen ginen gaia landu beharra zegoela udalek ari dira lan, baina ezagutza falta ere badago. Oso itxurokoa zan, Udalbiltza arduratzea informazio bilketa horretan, ez? Eta orduan aukera izango du arrela bai teknikariak, bai hautetsiak, alkateak, ez? Jende oroar interesatua daudena gaiarekin, informazio hori hemen pilatuta ikusteko. Testuinguru honetan Xabier Zubialde ingeniari eta energia berriztagarrietan adituak nabarmendu ditu burujabetza energetikoaren bidean hartu beharreko urratsak. Hartu beharko genuken lehen pauso oso garrantzitsua izango zen energiaren aurrezpena. Gutxitan hitz egiten da horretaz, baina da garrantzitsuena, menpekotasun gutxiago izateko. Bigarrenik esango nuke garrantzitsua dela energia eraginkortasuna eta hirugarrenik berriztagarriak. Bien bitartean Aitor Urrestia etxeuko irakasle eta ingenieritza industrialen doktoreak adierazi du komunitate energetiko batek benetan bidezkoa den trantsizio energetiko baten parte izateko energia berriztagarria sortzez aparte beste hainbat esparru ere landu beharko lituzkela. Baina une honetan benetan behar duguna da toki bakoitzerako aproposenak diranak zehaztu eta hortik planteamendu on bategaz abiazita benetan energia berriztagarri hauek erabiltzen hastea, ez? Baina haratago baita ere energiaren aurreztea funtsezkoa da eta hau bereziki ikus daitegun gure bizitzako elementu guztietan, baina bai garraioan ikuste nahiko elementu klabea dela gaur egun. Gero eta gehiago kontsumitzen da garraioan alorrean eta orduan hortzea aldaketa garrantzitsuak behar ditugu eta ez bakarrik autoen teknologia aldatzea, baizik eta zela mugitzen garen leku batetik besteara hori baita ere planteatzea, ez? Eta garraio partekatua, garraio publikoa eta guzti hori gehiago ahalik eta gehien bermatzea. Zentzu honetan hainbat dira kezkatuta agertu direnak herritarrek energia kontsumitzeko duten ohitura dela eta. Jendea kontsumitzen duela asko orain. Hori problema bat dela zen kontsumizioak energia behar duzu produzitzeko erosten duzuna. Eta gerozta gehiago ere badira jende gehiago, umeak sortzen dira eta hori guzia dena hunditzen da azken finean. Hori hala adierazi du gutxiago kontsumitu beharko litzatekeela eta herritar bakoitzak bere energia sortu beharko lukeela. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Javi Asurmendi, Udalbiltzako lehendakaria, eguerdion eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Kaixo, eguerdion. Argindarraren prezioak goraka jarraitzen duen honetan, asteburuan zehar Udalbiltzak udalentzako mintegiak antolatu dituzue, hain zuzen burujabetza energetikorako bidean bidea hartzeko laguntzeko, ez? Zein izan da honen muina edo nondik norakoa? Egia esan da, gu nahiko pozik atera ginen, larun batean izan ziren mintegi horiek, 80 pertsona inguru parte hartu zuten, denetarik, bai hautetsiak, alkateak, proiektuetako arduradunak, bestelako erakundetako edo elkartetako ordezkariak, eta biziki interesgarria joan zen mintegi egia esan da. Zera batean
pixka bat hasierako kontzeptuak argitu genituen, gero ezagutu genituen udalerri ezberdinetako esperientzia ezberdinak, eta hor egon ziren Irurtzungo esperientzia adibidez, baita ere Ergarai eskualdean, Nafarroa beheran eramaten ari den esperientzia biomasaren inguruan, baita ere Hernaniko proiektua, eta baita ere La Sierra, dela Urarteko kontzeju txiki baten kasua ezagutu genuen. Ondoren etorri ziren Goiener eta Elektra Energy Kooperatiba, Greziako esperientzia ekarri zuen pizkat Euskal Herrira, eta baita ere bertako legedia, izan ere Grezia da Europako herrialde bakarretarakoa, non implementatu den Europako zuzentaraua komunitate energetikoa garatzeko, eta gero baita ere etorri ziren Goiener eta Iener, pizka bat erronka burokratikoak eta finantzieroak azaltzeko. Eta amaieran egin genuen azken mahai ingurua etorkizuneko erronkei buruz hitz egiteko, eta hor egon ziren Ade Azulet, adibidez abokatua, edo baita ere Aitor Urresti irakaslea, ekologistak martxan, eta hor pizka bat huelta emateko pizka bat etorkizuneko erronkei. Eta zein eratara egin dezakete lan Euskal udalerriek bide honetan, ez? Burujabetza energetikorako bidean, adibideren bat ematearren. Nik uste azkenengo larrialdi, ingurumen larrialdiak eskatzen digula urrats irmoak eta sendoak ematea, eta besteak beste ildo energetikoan. Eta hor eskala lokaletik gauza asko egin daitezke, eta udaletatik ekintza ezberdinak burutu alditugu. Alde batetik daukagu deskarbonizaziorako bidean urratsak eman beharrekoa, eta bestetik baita ere energia oinarrizko zerbitzua denean, azkenean energia baliabideen demokratizazioa eta baita ere herritarren parte hartzea eta ahalduntzea burutu behar ditugu. Eta ildo horretatik proiektu benetan interesgarriak eramaten ari dira udalerri ezberdinetan. Batez ere komunitate energetikoaren garapenaren arira, baita ere instalazio fotovoltaiko bestelako instalazioak partekatuak, biomasaren inguruan, eta gainera nahiko transversala da arloa. Askotan argindarraz edo energiaz hitz egiten dugunean argindarrean zentratzen gara. Baina energia arloan badago argindarra, badago beroa, eta baita ere energia gehien konsumitzen duen ildoa dela mugikortasuna eta garraioa. Orduan, adibidez, EA bezalako herrietan ekintza transversalak eramaten ari dira, lanildo horietan guztietan pixka bat ekiteko. Eta gero, Hernanin adibidez, orain ari dira garatzen komunitate energetikoa, eta hori guztia herritarren parte hartze prozesu konplexu batekin. Horezako kasua, azken egunetan, baita ere, entzun dugu leku ezberdinetan. Aipatu bezala, Nafarroa beran, Zugarai, biomasa proiektu bada, eta lotu dute baita ere, basoen kudeaketarekin, eta hori implikatu dira, bai herritarrak eta bai herriko etxeak. Orduan, horrelako proiektua batez ere oso garrantzitsua da, esan bezala, baliabide energetikoen demokratizazioa eta herritarren parte hartzea eta ahalduntzea. Izan ere, jasangarritasuna eta klimaldaketari aurre egiteko erronka horiek, ez, ia udal guztien agendetan egongo da dagoeneko, aipatu duzu, ez dela energiaren alorrean bakarrik, garraioa eta beste hainbat alor ere barnebiltzen dituela, eta horien artean ere egongo litzateke hondakinen kudeaketa, ez? Eta hildo horretan, hobeki elkartea sortu zuten hainbat udalerrik, kudeaketa jasangarri baten bila, zertan datza? Bueno, nik berez ez naiz hobeki elkarteko kidea, orduan ez dauka zilegitasun handirik bere izenean hitz egiteko, baina bai udalbiltzatik daukagula harremana hobeki elkartearekin, eta gero baita ere Arakaldoko udaletik badaukagu harremana beraiekin. Gainera udalbiltzan egin genien orain dela hilabete batzuk elkarrizketa bat, Eneritz Arbelaitzi dela hobeki elkarteko lehendakaria, orduan
pizka bat, bere elkarrizketa horretatik aipatutako gauzak komentatu alditut gaur hemen, eta oso lan interesgarria egiten ari da elkarte hori hondakinen kudeaketa batez ere, ikusi zelako udalerri ezberdinetatik kezka hori zegoela, bakoitza bere bidetik ari zen hondakinen kudeaketaren arazoari aurre egiten, eta erabaki zen udalerri guzti horiek saretzea, esperientziak partekatzea, eta baita ere neurri batean kontzientzia zabaltzea hondakinen kudeaketari dagokionez. Eta hildo horretan adibidez, aurten oso jardunaldi interesgarriak antolatu dira, hobeki elkartearen partetik, gai horren bueltan, pizka bat hondakinen kudeaketaren inguruan eta horren inguruko kontzientziazioan. Klima larrialdiarekin eta jasangarritasunarekin lotura zuzena du ekonomia eta garapen ereduak, ezta? Euskal Herrian zen nolako lotura dago ekonomia sozial eta eraldatzailearekin? Hasteko energia eta ekonomia aipatu dugula, pobrezi ekonomikoa aipatu behar dugu, izan ere milaka eta milaka familia Euskal Herrian ezin dute berogailua piztu orain neguan, edo ezin dute argindarraren faktura ordaindu urtean zehar, eta hori ere, garatzen ditugun proiektu energetikoetan, ezinbesteko ezaugarri bat izan behar da garatzeko orduan. Eta gero gehiago zentratuta ekonomia sozial eraldatzailean, udalbiltzatik ari gara proiektu ezberdinak eramaten, adibidez, herri kooperatibak garatzeko ikerketa bat ari gara gauzatzen, Olatukopekin batera, eta gero baita ere Auspotu programa abian jarri genuen orain dela 2 urte. Hor egin genuen azterketa bat gaindegiarekin, eta pizka bat 3 adierazle kontutan hartuta, bai langabezi tasa, bai zerbitzuen irisgarritasuneza, eta bai despopulazioa aukeratu genituen Euskal Herriko herrialde ezberdinetan, lurralde garapena eta tokian tokiko garapen proiektuak aurrera eramateko. Beti ekonomia sozial aldatzailean oinarrituta, eta pizka bat irizpide negatibo horiei aurre egiteko helburuarekin, hau da, autoenplegoa sortu, eta bai herrialde horietarako zerbitzuak sortu. Eta hori guztia ekonomia sozialetara aldatzailea ardatz edukita. Zergatik, alde batetik uste genuelako aukera demokratikoagoa dela, pertsona jartzen dituelako erdigunean, sortzen diren produktuak eta zerbitzuak dira pertsonen beharretara egokituta, eta ez ekonomiaren arauak eskatuta, nolabait esateko, eta baita ere antolaketa, enpresen eta kooperatiben antolaketa horizontalagoa delako. Eta hor dauzkagu 2 bazkide, alde batetik Olatukop eta bestetik Ko57. Olatukop ezagutzen ez duenarentzat kooperatiba elkarte bada, eta bere ardatz nagusietako bat ekonomia sozial eraldatzailea da, eta orduan bide laguntza egiten ari gara Olatukopen bitartez. Eta gero bestetik, Ko57 ari da laguntzen finantziazioan. Udalbiltza jarri zuen funtze ekonomiko bat, horretarako Ko57 ere jartzen du beste funtze ekonomiko bat, eta horrela pizka bat martxan jarri nahi diren proiektuak lagundu alditugu maileguen bitartez finantzieroki. Era berean, burujabetzaz ari garen honetan, elikadura burujabetza beraien agendetan txertatzen duten udalak geroz eta gehiago dira, ezta? Bai, izan ere, elikadura azkenean oinarrizko beharra ere bada pertsonentzat, eta zaindu behar dugun arlo bada. Eta hor arazo ezberdinak daude, alde batetik ekoizleak ez daudela zainduta, eta lan egiteko baldintzak askotan oso prekarioak direla, eta bestetik baita ere lekukotasuna edo lanaren jarraipena ez dago bermatuta. Hor adibidez proiektu interesgarriak daude, adibidez Lurzaindia, Ipar Euskal Herrian non bai bermatzen da ez bakarrik lurra eta baserriak pizka bat ekoizpenarekin aurrera jarraitzeko, baizik eta baita ere formazioa eta programa oso bada zentsu horretan.
Eta gero baita ere, Euskal Herri mailan Euskal Herri osoan proiektu ezberdinak garatzen ari dira. Lurzaindia aipatu dugu, Arbonan ere Lapurdin beste proiektu garrantzitsua dago, okupatu darain dela gutxi baserri bat eta lurra, eta izan ere Lurramaren azkenengo edizioa hor egin zen. Gero Nafarroan, Leitzan, Mimukai proiektua abiatu dute, eta hor udalbiltzatik ere ari gara gure aletxoa jartzen eta aldugun heinean laguntzen, Azpeitiko adibidez ekigune zentroa, baitaren Aiaraldean, Urduñan, hor badago herri sukaldeak proiektua, eta egia esan da hor lehen sektorea eta elikadura burujabetza asko lantzen den hildoa da. Eta adibidez baita ere, aipatzeagatik, udalekin agian hainbeste zerikusirik ez daukan proiektu bat, baina Aiaraldeko ekintza faktoria baita ere garatu duen ekonomatua. Era berean, udalerriek aurrerantzean, eta gaur egun ere dituzten erronka nagusienen artean kokatu dezakegu etxebizitzaren arazoa, ezta? Nola aurregin eta nola bermatu etxebizitza duinerako sarbidea mundu guztiarentzat, baina batez ere gazteentzat. Bai, egia esan da, denok dakigun gauza bada, gazteek zailtasunak dituztela gaur egun etxebizitzak lortzeko, presioen eta gentrifikazioa adibidez izan aldira hoien arazetako bat, edo arazo horren iturrietako bat. Gero bestetik, baita ere hor nagusiekin badago asko lantzeko, pertsona nagusiak eta etxe bizitzak, adibidez nire herrian Arakaldon, badaude pertsona nagusiak, ziurazki etorkizun gertu batean, bakarrik baserrian bizi ezin izango direnak, eta orduan hor irtenbideak bilatu behar dira. Eta hor ere, adibidez, badaude oso proiektu interesgarriak. Zerainen, egin dituzte etxe bizitzak, non bai energia burujabetza ere kontemplatzen den, eta hor bermatzen da pixka bat konsumo energetikoa bermatzen dela eta autoekoizpenaren bitartez egiten dela, eta bai hor planteatzen da proiektu bat intergenerazionala, bai gazteentzat, bai nagusientzat eta zaintzaren ikuspuntutik. Hor, hainbat herrietan ere, ari dira eramaten aurrera etxe bizitza komunitarioak edo besterik gabe etxe bizitza publikoen parkea handitzen. Eta proiektu hauek funtsezkoak dira. Hainbat irizpide kontutan hartu behar dira, hau da, herriko idiosinkrazia edo nekazal eremuari lurra kendu gabe, baina guk uste dugu hor dagoela postua etxe bizitza komunitarioetan eta baita ere etxe bizitza publiko eta sozialetan. Etxe bizitza eta hirigintza izpide dugula, baita ere mahai gainean dago ez hirigintza eredua nolabait birmoldatzeko behar hori pandemiak agerian utzi du, ezta? Hiriko eta herriko espazioak herritarrentzat izan behar dutela gehien bat, horrekin zaintzarekin lotura zuzena duena, ez? Aipatu dituzu baita ere garraio mota desberdinak, zer nolako aldaketak datoz hildo honetan? Argi dago eta pandemiak argi zegoen lehenagotik, baina agian pandemiak agerian utzi du ja zeharo, eta da birplantatu behar dugu gure hirigintza. Hor bere garaian, konfinamendu garaian, iritikat kooperatibak atera zuen proposamen bat horren inguruan, eta denok ikusi dugu ze garrantzitsua den azkenean oinezkoentzat espazioak berreskuratzea, espazio berdeak eta irekiak berreskuratzea, eta orduan hor gure hiri eta herrietan nik uste dut pizkanaka joan behar garela oinezkook espazioak konkiztatzen, ze hori da gure espazioa pizkat ibilgailuek konkistatu digutena, eta baita ere espazio irekiak, espazio berdeak handitzen. Bestelako erronkei buruz hitz egiterakoan, baita ere hortxe dago matxismoa, arrazismoa, ez, nola egin aurre hori ere, nola heltzen ari zaio udalbiltzatik? Horre hartu eman da udalbiltzaren proiektu bat, non jasotzen ditugu udalen esperientzia interesgarriak eta transportagarriak izan daitezkenak, eta hor hainbat proiektu aztertzen ari dira. Adibidez, badaukagu Ondarruko Etxelila proiektua, edo nor konsultatu dezak eta ikusi pizka bat ezaugarriak, baita ere badaukagu Hernaniko kultura arteko proiektu feminista, eta egia esan da udal ezberdinetatik nahiko proiektu interesgarriak egiten ari dira. Bestetik, orain arte udalbiltzan zentratu gara asko burujabetza
zehatz batzuetan, energia burujabetzan, elikadura burujabetzan, ekonomia sozialean, azken aldi hontan baita ere teknologia burujabetzan, baina orain ja zehaztu ditugu 16 lanildo ezberdin, eta lanildo horiek banandu ditugu gure teknikarien artean. Orduan orain, lanildo horien artean badago zaintza, badago baita ere feminismoa, badago kulturaniztasuna, eta orduan orain udalbiltzaren barruan edukiko ditugu teknikariak hildo horietaz arduratuko direnak eta pixka bat egunean egongo direnak. Eta gero bestetik ari gara kanpoko inteligentziekin sare bat josten, udal proiektu eraldatzaileak eta burujabetzak udalekin batera garatzen joan ahal izateko. Eta hor ere, badaukagu pendiente feminismoaren arlotik hor bazkidetza eta sare horretan lankidea aurkitzea. Eta burujabetza, komentatu dituzun burujabetza proiektu guzti hauekin lotura zuzena du herritarren parte hartzea, ez? Nola sustatzen ari da hori eta zer nolako radiografia egingo zenuke? Oso ezberdina izan daiteke, udalerri batetik bestera, oso egora ezberdina daude, baina horre bi gauza daude, alde batetik funtsezkoa da herritarren parte hartzea eta orokorrean burujabetzak aipatu ditugu eta burujabetzetan jakina, baina orokorrean udal erabaki garrantzitsuenetan herritarren parte hartzea funtsezkoa da, demokratizazioaren bidean hor urratz garrantzitsuak eman behar ditugu danok, eta bestetik herritarrek parte hartzeko nolabait informazioa eduki behar dute, ahaldunduta egon behar dira, eta hor udalok ere lanketa egin behar dugu informazio hori helarazteko eta baita ere herritarren partetik parte hartze gura hori sustatzeko. Izan ere, bai egia dela, askotan aurkitzen garela, non parte hartze saioetan eta ez dutela parte hartzen agian nahiko genuken herritar kopurua. Eta hor, jarraitu behar dugu ahalegina egiten udalon partetik, informazioa emateko, informatuta egon daitezen, eta nolabait ikus dezaten herritarrek hor saio horietan erabakitzen dena eta egiten dena, ez da irudikeri hutsa, baizik eta gero errealitatera eramaten dela, erabakietan islada daukala eta benetan beren iritziak kontutan hartzen direla. Gero baita ere kultura alorrera begiratuta, azpimarratzeikoa, geuretik sortuak egitasmoa, Euskara Hutsez egindako lan sormen lanak sustatzeko proiektu hori, norbaitek oraindik ezagutzen ez baldin badu, nola definituko zenuke, eta zein galera edo ikusi zenuten proiektu hori abiatzerak orduan? Proiektu hau hasi ginen lantzen 2019 urtean, gutxi gora bera, hau da jakin aurretik munduko pandemia bat etorriko zela, eta ja hor hasi ginen harremanetan euskarazko kultura sektorearekin, hainbat eragilerekin eta horretan dauden hainbat pertsonekin, eta pertsona horien laguntzarekin joan gara proiektua garatzen eta definitzen. Eta ikusten genuen interbentzio bat eskatzen zuela euskarazko sektorearen egoerak. Eta eskatzen zuela arazo nazionala zela eta interbentzio nazionala eskatzen zuela. Eta hori tokiko eskalatik, eskala lokaletik, oso aproposa zela pixka bat proiektu hau garatzeko. Eta nola definituko nuke proiektua? Euskarazko kultura sustatzeko proiektua da, bi ardatz bi zutabe dauzka, alde batetik euskara eta bestetik kontakizuna. Komentatu du euskarazko kulturan problematika pixka da, baina baita ere kontakizunean horre lehiaketa desorekatu batean aurkitzen gara Euskal Herritik, izan ere Frantziar estatuan adibidez ia zabaldu zen, nola 2 milioi euro edatu zuen kultura artean eta pixka kontakizuna ere zabaltzeko. Espainiar estatuaren aldetik ere ikusi ditugu azken urtetako hainbat ekoizpen 6 ildotik doazen eta oso garrantzitsua da Euskal Herritik guk gure kontakizuna egitea. Orduan horiek dira proiektuaren bi zutabe nagusiak. Eta egia esan da, momentuz oso pozik gaude. Bai garrantzi handia ematen geniola proiektuaren eskala nazionala izatea, oreka bilatzea zentsu horretan herrialde ezberdinen artean, eskualde ezberdinen artean, eta baita ere
sortzaileen partetik, bai genero oreka eta baita ere lurraldetasunaren oreka eta esperientzia oreka. Hainbat artista eta sortzaile ari dira beraien lana egikaritzen zuen laguntzarekin batera urte hasieratik, ezin putuntan dira lan horiek? Deialdi bat zabaldu genuen, hor sortzaileek izena emateko, egia esan da izugarria izan zen erantzuna, 77 sortzailek eman zuten izena, eta gero guri eta hor osatu genuen baliozpen batzorde bat, eta tokatu zitzaigun 27 aukeratzeko ardura zaila benetan, ezta? Eta horre, baita ere proiektuan parte hartu dute 27 herrik eta baita ere herri multzok. Eta egin genuena izan zen, esleitu genituen herriak eta genituen aukeratuak izan ziren sortzaileak, eta 2021an zehar, udaberritik aurrera, ari dira bere egonaldiak garatzen. Hiru arlotan nagusiki, antzerkigintzan, zinemagintzan eta literaturan. Eta baita ere, gure asmoa zen ez bakarrik hor sortzaile bat joan eta bere lana burutu besterik gabe, baizik eta nahi genuen sustatu herriarekin bitartekaritza bat, eta hor adibidez ikusi da, adibide bat asko daude, baina adibide bat aipatzeagatik Galdakan oso lan polita egin da, hor film labur bat egiten ari da, egin zen casting bat herritarrekin, herritar askok parte hartu zuten grabazioan, eta lanketa polita egin da, eta hori bat aipatzeagatik, baina 27 lanketa polita daude proiektu honetan. Eta gero baitaren nahi genuen saretzea sortzaileak, eta orduan saiatu gara sortzailearen herrialdea ez den beste herrialde batera eramaten. Eta orduan, errealitate ezberdinak ezagutzea, beste ikuspuntu batetik kontatzea, baita ere, hor esan dugun bezala, daude hasi berriak diren sortzaileak eta eskarmentu handiagoko sortzaileak, orduan nahi genuen sortzaileen hortzimuga hori zabaltzea, beren eskualdetik eta beren herritik ateratzen laguntzea, eta orain arte egiten dugun balorazioa, nik uste dut, eduki dugun harremanagatik herriekin eta sortzaileekin oso pozik daude. Eta gure aldetik eskerrak besterik ezin dugu adirazi, bai proiektuan animatu diren herriei eta baita ere sortzaileei. Eta etorkizunera begira, datozen urteetara begira, proiektuak jarraikotasuna izango du, asmo hori duzu, Bai, azteko lehenengo edizio honek jarraipen aukiko du 2022an, orain izan da sortze prozesua, baina 2022an edapena etorriko da, eta edapena guretzat ere, bada altxor bat, izan ere parte hartzen duten herri guztietan, eramango dira proiektu honetan ekoiztu diren lan guztiak. Horrek esan nahi du, proiektuan parte hartzen duen herri bakoitzean, eramango direla 5 antzerki, 16 eleberri laburrez osatutako liburu oso baten aurkezpena eta 5 film laburrez osatutako film oso baten aurkezpena. Eta arduan, gure ikuspuntutik eta kohesioaren ikuspuntutik, egia esan da hori oso onuragarri izango da, ze joango dira, errealitate ezberdinak ezagutuko dira proiektuan parte hartzen duten herri ezberdinen partetik. Orduan, adibidez, Mendabia, Lodosa, Sartaguda, Dondosiako realitatea eramango da Liginagara, Etxebarrera, edo Ustaritzera, edo Artzeniagara, eta baita ere, realitate horiek eramango dira Usurbilera edo Uartera. Orduan, kohesioaren aldetik, herri bezala elkar ezagutza, harremanak jostea, zentzu horretan, egia esan da, plantamendu hori guk uste dugu nahiko lagungarri izango dela. Eta proiektu honekin batera, ekarpena egingo zaio, euskararei eta kulturaren transmisioari oso garrantzitsua egun hauetan eta egongo testuinguruan. Zenolako hausnarketa egingo zenuke Euskal Herriko udalerrien dagokionean, euskararen erabilerari dagokionean? Berez instituzio guztioi dagokigun ardura da, ezta? Nik uste dut bereziki zaindu behar dugula gure kultura. Herri bat bere kultura gabe ez da zer, azkenean kulturatik edaten dugu hizkuntzaren alde sentikorra, baita ere lehen komentatzen genuen bezala, kontakizunaren alde sentikorra. Gero historia liburuetan etorriko da ikuspegi agian zientifikoago bat edo baina azkenean alde sentikorra hortik edaten dugu herri bezala, orduan funtsezkoa da. Eta Euskal Herriko instituzio guztien partetik zaindu beharko genuken arlo bat da, eta are gehiago gure hizkuntzan.
Eta beraz, hortik udalbiltzatik bai hartu dugula konpromisoa proiektu hau garatzen jarraitzeko, urrengo edizioak egiten jarraitzeko, izan ere jalaiztera hasiko gara urrengo edizio 2023-2024ko edizioan lan egiten, eta nahiko genukena da proiektu hau denborarekin handitzen joatea, bai herri eta bai eragile edo administrazio gehiago parte hartzea gurekin batera, eta Euskal Herri mailan bultzada handi bat ematea euskarazko kulturari. Javi Asurmendi udalbiltzako lehendakaria, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Benetan mila esker zuei eta hurrengora arte. Hurrengora arte, bai. Gorka Hurtaran Eudeleko presidenteak 2030erako hiriko garraio publikoa deskarbonizatzeko konpromisoa proposatu du Euskadiko udalen elkartaren batzar nagusian. Planetak ezin du gehiago itxaron. Bere baliabideen mugara iristear dago. Eta beraz, garapen iraunkorreko helburuak gauzatzeko urrats askarragoak eta erabaki horragoak eman behar ditugu. Euskal udalok planetaren abangoardian egon behar dugu. Ezin dugu atzean geratu. Urteko batzar orokorra egin dute Mungian pandemia hasi zenetik modu presentzialean egin duten lehena. Gorka Hurtaran Eudeleko presidenteak bertan fikatu zuen zein izango den elkartaren helburu nagusietakoa hurrengo hamarkadarako. Tokiko gobernuak, estatuak baino konpromiso handiagoak hartzen ari garela. Estatuek hiri eta herriei erantzun behar diete. Udalerriok planeta salbatzeko politika eraginkorragoak bultzatzeko akuilua izan behar dugu. Akordioen artean 2023rako metodologia komun bat lantzea dago. Udalek euren aurrekontuak garapen jasangarrirako helburuetan oinarrituta lerrokatu ahal izan ditzaten. Gainera ingurumenari eragiten dien beste konpromiso batzuk planteatu dira, proposamen gisa formulatzen direnak eta udal bakoitzak eman nahi dion ibilbidea izango dutenak. Horiek Eudelek bere batzorde eta lantaldeetan landuko ditu. Hurtaranek iragarritako konpromiso horietako bada energia auditoretzak bultzatzea. 2030ean udal instalazioen energia kontsumoa 135% murrizteko, eta data horretarako kontsumo horren 132% hornitzeko adina energia berriztagarri instalatzea. Bestalde hirigarraioko zerbitzua duten udalerriek 2030erako deskarbonizatzeko konpromiso hartu dezatela proposatu du. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 2030 agenda modu koordinatuan edatzea da Eudelen arabera 2022rako planteatzen diren lan ildoen ekintza berritzaileena eta ardatz estrategikoa izango da agintaldiaren amaierara arte. Portaera ona izan, oraindik erne jarraitu behar dugu. Frantziako estatuak zentral nuklear berrien eraikuntza suspertuko du. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak iragarri du zentral nuklear berriak eraikiko dituztela. Frantziak hamarkadak daramatza zentral nuklearrak eraiki barik, hala joera aldaketa hori argudiatzeko bi arrazoi azaldu ditu Macronek. Batetik herrialdearen independentzia energetikoa bermatzeko. Hau da, energia hornitzeko atzerriarekiko mendekotasuna murriztea nahi du Frantziak. Gazaren eta elektrizitatearen fakturak igotzen eta ziurgabetasun geopolitikoa dagoen momentuan. Bestetik presidenteak nabarmendu duenez, klima aldaketaren aurkako borrokan urratz bat da. Energia nuklearrak berotegi efektuko gazik izurtzen ez duen energia iturria baita. Guztiz garbia ez izan arren. Gauzak horrela, Macronek jakinarazi zuen erreaktore nuklearrak eraikitzen hasiko direla eta energia berriztagarriak garatzen jarraituko dutela. Hala ere, neurri horrek erreaktore nuklearren deskonexio programarekin talka egiten du. Izan ere, Frantziako presidenteak agintaldiaren hasieran konpromisua hartu zuen 14 erreaktore ixteko. Eta 2035erako 150% murriztea zentral nuklearren energian. Gaur egun, Frantziak bere elektrizitatearen 130% inguru energia nuklearretik lortzen du. Jardunean jarraitzen duten 45 erreaktore atomikoei esker. Aldi berean, Frantziak COP26an hartu diren konpromisoei jarraiki 2050erako karbono isurketen neutraltasuna lortzeko helburua du. Haren meneko nintzen, erabat, ark esaten zuena politena zela uste nuen. Emakumeekiko indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren atarian gaudela, Emakunde kanpaina bat abiatu du gizartari eskatuz adi egon dadila eguneroko indarkeria egoeren aurrean, kasu askotan egoera horiek normalizatuta daudela kontuan izanik.
Emakundek 55 eta 69 urte bitarteko emakumeekin iaz egindako lanari jarraipena ematen dion kanpaina da. Lan honen bitartez urte askotan jasandako indarkeriaren testigantzak eman zituzten. Kanpainak testigantza horietako batzuk erakusten ditu. Haien testigantzak benetan baliokoak dira. Konturatzeko indarkeria gure inguru hurbilenean gertatzen dela askotan eta ez dugula beti antzematen. Egoera horietako asko eskutuan daude oraindik. Beatriz Artolazabal berdintasunerako sailburuak adierazi du gizarte arazo bihurtu dela eta herritar oro gero eta sentsibilizatuago daudela. Ildo horretan adierazi du administrazio publikoek indarkeria ikusarazten laguntzeko betebeharra dutela. Administrazio publikook eskutuko indarkeria hori atzematen lagundu behar dugu. Bertan dauden emakumei laguntza eskaini behar diegu. Bestalde, Emakundeko zuzendari Izaskun Landaedak berretsi du adineko emakumeen aurkako indarkeriak honako berezitasun hauek dituela. Ikusezintasuna, autonomia ekonomikorik ez kasu gehienetan, bere garaiko gizarteak genero indarkeria ez onartzea, gainerako pertsonak zaintzen emandako bizitza bat, eta adierazi duen bezala emakume adinduak askotarikoak izan arren eta guztiek ez badiote profil konkretu bati erantzuten, haien zaurgarritasuna handiago izan daiteke adina dela eta. Orain beste modu batean ikusten du dena. Tamalez, berriro elkartu behar izan gara gaur hemen beste motxiladurume baten egoera salatzeko. Aurretik sua izan zen, gero irati, eta oraingoan izadi dugu. Izadi bizi da Aranjuezen bere gurasoekin, 3 urte beteko ditu urtarrilean, eta ekiditen ez badugu, kalera atera beharko du gurasoak espetxean utzita. Orduan urte bat daramagu salatzen atzera kontaketa piztua dagoela, soluzioak behar dira, orduan gaurkoan interpelatu nahi ditugu instituzio eta norbanako ezberdinak, haien esku dagoen guztia egin dezaten berizketa hori ez emateko eta izadi gurasoekin etxera etortzeko. Euskal Gehiengo Sindikalak mobilizazioak egingo ditu abenduaren batean lan, pentsio eta bizi baldintza duinen alde. Hego Euskal Herriko hiriburuetan goizean eta eskualdeetan arratzaldean. Agerraldia egin du Euskal Gehiengo Sindikalak deialdiaren nondik norakoak azaltzeko. Janire Landaluze Elako eta Handika Perez Labeko ordezkariek hartu dute hitza. Hala, Landaluzek nabarmendu du garrantzi handiko unea bizi duela Hego Euskal Herriak. Hainbat erakundek erabaki dugu aldarri multzo bat osatu eta horiek lortzeko mobilizazio bateratuari ekitea. Bat gatoz garrantzi handiko unea dugula hau. Izan ere, Landaluzek ohartarazi du Europako funtsek trukean eskatuko dutela doikuntza sozialeko neurriak eta zorroztasuneko aurrekontu politikak. Eta horien baitan hartuko dituzten erabakiek etorkizuneko bizi eta lan baldintzak zehaztuko dituzte. Urte bukaerarako hartu nahi dituzten erabakien araberakoak izango dira etorkizuneko gure bizi eta lan baldintzak. Gainera, ordezkariaren esanetan, lan eta pentsio reformak baldintzateko ere deitu dute abenduaren bateko protesta. Gutxi dakigu, baina dakigun horren argitan aurreko urteetan esarritako murrizketak ez dira indargabetuko. Eta pentsio sistema publikoa ere ez da sendotuko. Horrela, aldarri multzo bat osatu eta horiek lortzeko mobilizazio bateratua egingo du Euskal Gehiengo Sindikalak.
Halaber sindikatuek dei egin diete gizarte mugimenduei deialdiarekin bat egin dezaten. Aprobetxatzen dugu eta dei egiten diegu gizarte mugimendu guztiei gurekin bat egin dezaten. Eta elkarrekin lan egin dezagun abenduaren batean, mobilizazioak ahalik eta zabal eta handienak izan daitezen. Hala ere, mobilizazio sorta horretan greba orokorra ere deituko ote duten ez dute argitu. Jokoteknia jardunaldien laugarren edizioa ospatu dute Gamerauntzi elkarteak eta Azkue Fundazioak Bilboko Euskararen etxean. Bideojokoen inguruko euskarazko jardunaldia da jokoteknia eta urteotan sektore horretako euskal komunitatea sortu eta indartzeko lanean ari dira antolatzaileak. Larun batean, han izan zen Amaika Telebista eta Jordana Kasuso Azkue Fundazioko zuzendariak eman ditu jardunaldiaren inguruko azalpenak. Gure ustez, badu bere garrantzia, oso kontziente garelako bideojokoetaz hitz egiteko alkartzen garenean edo alkartzen direnean, sarritan gure hizkuntza euskara bazter batean geratzen dela. Hau da, eztabaida edo topagaleku horiek gazteleraz edo ingelesez egiten direla. Horregaitik, hain da garrantzitsua guretzako topaleku espazio bat sortzea non bideojoko zaleak, garatzaileak, bideojoko gintza ikasten ari diren ikasleak elkartzen diren, elkar ezagutzen duten eta komunitatea sendotzen duten. Laugarren ediziorako euskara bezala bideojokoen sektorean baztertuta dauden beste hizkuntza gutxituen esperientzia biltzea izan du helburu jokotekniak. Hala, katalana, bretoiera edo galestarra bizi duten egoera islatu du jardunaldiak zenbait adituren bitartez. Aurtengo edizioaren lanlerroa edo ideia nagusia izan da begirada Euskal Herritik kanpo jartzea eta beste errealitate, beste lurralde batzuetara hurbildu gara, bertan hizkuntza gutxituak dituzten lurraldeetara, eta beraien esperientzia entzuten ari gara. Haiengandik ikasten ari gara zeintzuk diren haien erronkak, haien hizkuntza bideojoko gintzarekin uztartzerakoan. Eta guretzako ispilu eta adibide oso interesgarri eta aberasgarriak dira. Urtero bezala sektorean ikasten ari diren gazteen mahainguru batek itxi du ekitaldia. Sorburutik du jokotekniak emakumeen ahotsa biltzeko helburua, sektorean gutxiengoa direla jakitun. Horregatik, hala adituen artean nola ikasleen artean ere, emakumeak hautatzen saiatzen dira hizlari izateko. Askotan aurreiritzi asko dago bideojokoen munduaren inguruan eta bai da egia zifrak adierazten dutela errealitate hori oso maskulinoa dela, ez? Gizonak nagusi direla arlo horretan ere bai. Baina ezin dugu ahaztu emakumeen presentzia ere badagoela eta hori bisibilizatu edo ikustera eman nahi dugu. Beti zaintzen dugu asko parte hartzaileen artean oreka hori, genero oreka hori. Gainera, gure jardunaldiak beti bukatzen dute, adituen parte hartzea badago ere, beti bukatzen dute Bizkaian errotuta dauden 3 ikastetxe edo hezkuntza zentroko ikasleen mahainguru batekin. Eta hor oso interesgarria da ikasle diren emakumeen ahotsak entzutea. Eta zorionez, ez urte guztietan, baina hori lortu izan dugu, ez? Etorkizuneko garatzaile izango diren emakume horien ahotsak entzutea. Bestalde iragarri dutenez aurreneko 3 urteetan bildutako solasaldien emaitza liburu formatuan emango du jokotekniak aurten eta Bizkaiko udal liburutegietan jarriko dute herritarren esku. Jokotekniak beraz, bideojokoen sektorea euskalduntzen jarraituko du. Ahotseneak bere aurtengo musika egitaraua iragarri du 56. Durangoko azokarako. Urtero legez ibilbide luzeko musikariek zein hasiberriek bat egingo dute azokak iraungo dituen 5 egunetan, abenduaren 4tik 8. Orodara 50 taldeek eta bakarlarik osatuko dute programazioa, egunero goizeko 11etan hasi eta gaueko 10etan bukatuko den kontzertu segidan. Musikazale eta kontzertu zaleek eskaintza anitza izango dute Durangoko azokako edizio honetan ere. Estilo aldetik zabala izango baita.
Rockak, popak, folkak, hip-hopak, trikitisak, funkak, reggaetoiak, flamenkoak eta bar luze batek beteko dute Ahotseneako eszenatokia. Aurten iaz bezala Plateruena kafe antzokian izango dira emanaldiak, ohiko karpen ordez. Eta iragan urtean itxi zuten aretoa propio irekiko dute Ahotseneako aurkezpenak jasotzeko. Sarrera doakoa izango da, urtero bezala, eta aurrez aurre gozatzeaz gain, edozein txokotatik streaming bidez jarraitzeko aukera ere izango du publikoak. Durangoko azoka.eus webgunean zabalduko baitituzte kontzertuak zuzenean. Taldeei dagokienez, esan bezala, ibilbide luzea duten musikariak arituko dira. Willis Drummond, Anari edota Eskakeitan bezalako taldeak bilduz. Baina baita aurreneko lana aurkeztuko duten formazio hasi berriek ere emango dute kontzertua. Tartean Hipnosia, Lotura edo Kilimak taldeek. Kontzertu ez gain diziplina askotariko egitaraua izango du 56. edizio honetan Ahotseneak. Solasaldiak, proiekzioak, arte eszenikoak, umeentzako ikuskizunak, ekitaldiak eta abar. Adierazi dutenez, egitarau osoa azaroaren 22an aurkeztuko dute. Sormene. Eta egunero legez elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Gotzon Barandiaran, Sormene jaialdiko antolatzailea. Eguerdion eta ongi etorri Hamaika telebistara. Eskerrik asko. Galdakora itzuliko da aurki, Sormene, Euskal Sortzaileen plaza, aurki esaten dut, atzera kontaketa ere hasia dela ezan daiteke, aste bat, besterik ez baita falta, gogotzu egongo zarete. Bai, bigarren edizioa da hau, eta iazko edizio pandemikoaren ostean, nahiz da urten ere oraindik pandemian egon, bestelako giro batean ekin diogu eta uste dugu emetik astebetera gauzak asko gertzen ez badira behintzat, presentzialki izango dela Sormene, iaz ez bezala, eta gogotzu gaude azkeneko txikikeriak eta ukituak kudeatu eta dena lotuta utzi nahian. Esan duzu, aurreko urtean jaio zela Sormene, pandemiaren erdian, neurri murriztatzaileak tarteko ez da, baina aurtengoa desberdina izateko nahi hori ere bada eta izan daiteke ez da, presentzialtasun horrek beste kolore bate eman dieztaioke jaialdiari. Bueno, naturala dena, ez da, uste guk Sormene sortua dugu, Galdakaoko herritarrek parte hartu dezaten, batez ere, ez da. Bai zaleek, bai sortzaileek, antolatzaileek eta kazetariek, hezitzaileek, herri osoak parte hartu dezan. Eta ez bakarrik Galdakostarrek, Euskal Herri osoko kulturzalek ere parte hartu dezaten. Eta parte hartze hori sare sozialak guk sinesten dugu gehien bat aurrez aurreko sare sozialetan, fisikoetan. Eta orduan ulertzen dugu aurten behintzat ahaleginik eta handiena horretan egingo dugula. Beste urte batzuetan ere bai, baina aurten oso nabarmena da horretan egin behar dugula eta horregaitik ari gara azken asteotan hainbat eragilerekin biltzen azaltzeko zer den Sormene eta nola ulertzen dugun kulturgintza eta nola uste dugun beraien parte hartzea ezinbestekoa dela. Dena den, aurtengo edizioan ere plaza virtuala ere izango da sormene.eus atarian. Beti, guk argi daukagu, bai gaur egun, bai etorkizunean, are gehiago, euskarak eta euskarazko kulturak plaza virtual hori ingurune digitala bere plazatzat hartu behar duela. Eta guk hasieratik oso argi daukagu sormene.eus, baina ez bakarrik sormene.eus, guk hainbat edabiderekin ari gara elkarlanean eta horietan guztietan edatuko dugu, zabalduko dugu Sormeneren berri. Orduan, ingurune digitalean, sarean, interneten, sare sozialen bitartez, Sormeneren berri zabaldu behar dugu alik eta gehien, zoritxarrez Euskaldunen gehiengoak ez daki.
zer sortzen den gaur egun Euskal Herrian euskaraz, eta orduan ez duen ez ezagutzen, ez du maite, ez du gozatzen, eta orduan gure kulturgintzaren ekosistema ez dago osasuntsu, eta ez daukagu kulturzale nahikorik. Oraindik ezagutzen ez duenarentzat, zein xedearekin sortu zen Sormene? Bueno, Sormenek erantzuten dio azken urteetan Euskal Herri mailako hainbat eragilek dugun kezka nagusi bati edo erronka nagusiari, gure ustez hori baita euskarazko kulturgintzaren erronka nagusia, eta da kulturzaleak sortzea. Kulturzaleak behar ditu euskarazko kulturgintzak Euskal Herri osoan, eta baita Galdakaon ere. Orduan Sormenek egin nahi dio ekarpena gabezia hori betetzeko ahalegin kolektiboari, herri mailan egin behar dugun ahalegin horri. Kulturzaleak sortu nahi ditu, gero sortzaileak izango direnak, antolatzaileak izango direnak, kazetariak izango direnak, hezitzaileak izango direnak, hezkuntza arautuan edo eskolatik kanpo eta etxean transmisore izango direnak, eta horri begira burutuko dugu datozen urteetan Sormen, kulturzaleak, euskarazko kulturgintzaren zaleak sortzeari begira. Eta bide horretan bizutapen nagusi aipatzaikoak, ez da alde batetik euskara, noski, eta bestetik baita ere emakumeen presentzia hori ikustaraztea, ez da? Zein da autu horren atzean dagoen isla edo bai? Bai, bueno, guk urteak daramatzeko euskarazko kulturgintzan, ez? Sormene antolatzeko ardura hartu dugunok. Esan behar da, Galdakaoko euskara zerbitzuaren ekimen bat dela eta lizitazio publiko bitartez antolatzen dela, gu aurkeztu ginen, eta irabazi egin dugu eta 2 urterako ardura daukagu, ez da? Baina epe luzera begirako lanketa bada. Orain atzo bertan Galdakaoko hainbat eragilerekin egon ginen eta uste dut denek ere argi ikusten dugula. Kulturzaleak ez dira sortzen urte batean edo emanaldi zerrenda batekin, ez? Urte luzerako lana da. Guk ezagutzen dugu zein den euskarazko kulturgintzaren egoera gaur egun, sinergian eta aliantzan eta auzolanean, elkarlanean ari garelako hainbat eragilerekin. Ezagutzen ditugu euskarazko kulturgintzak dituen plazak eta Sormene jaio zen horren osagarri izateko. Eta orduan, aztertuta zein den euskarazko kulturgintzak dituen plazen egoera ikusten genuen, batean eskaini behar zaiola berez dagokion lekua emakume sortzaileen lanari, ez? Izan dadin, gehiengoa, nabarmenena, euskal emakume sortzaileen lana, ez da? Emakume euskaldun sortzaileen lan hori, ez da? Egunen batean ez dugu hori azpimarratu beharko, baina zoritxarrez gaur egun oraindik bai, guk gogoan duela urte batzuk sortzaileak.eus katalogoa egin genuen sarerako berriaren beka bati esker, eta han ikusi genituen porcentajeak zeintzu diren, eta badirudien arren orekatzen ari dela, oraindik desoreka handia da emakume sortzaileen eta gizonezko sortzaileon presentzia, lekua, oholtzan plaza publikoan dugun leku horretan arrakala handia dago. Orduan, guk uste dugu Sormenek lagundu dezakela arrakala hori murrizten. Esan bezala, atzera kontaketa hasia da, zer dakar aurtengo Sormenek? Bueno, 4 lan ildo ditugu guk, kulturzaleak sortzeko, eta horiek jorratuko ditugu beti. Sormeneren ardura daukagun bitartean behintzat, dira Sormena sustatzea modu integral baten, eta sistematiko batean, hezkuntza arautuan, ez arautuan, eta etxe giroan, plazak eskaintzea euskarazko kulturgintzari, edabideekin lan egitea eta transmisioa bermatzeko ahaleginean laguntzea. Pandemiak kolpe oso gogorra eman dio euskarari eta euskarazko kulturgintzari, euskara asko bigarren mailako hizkuntza bazen pandemiaren eraginez 3., 4. mailako geratu da, esan dezagun, ez? Oraindik ere kolpe latzagoa jaso dugu eta euskarazko kulturgintzak plaza asko galdu ditu, gero agian ez dituenak berreskuratuko. 4 lan ildo horietatik uste dugu transmisioan etena handia egon baldin bada lehenago ere, pandemia baino lehen, pandemiaren eraginez oraindik etena are gehiago sakondu dela edo zabaldu dela eten hori, ezta? Orduan guk proposatu diegu Galdakaoko eragilei eta udalari, eta hori proposatu genuen lizitazioan, datozen 2 urteetan ahalegin handia egin behar dugula
euskarazko kulturgintzaren transmisioan gertatzen ari den eta eman den eten hori laburtzeko, ez? Ez da din izan orain artekoa bezain zabala eta sakona. Eta orduan egin dugun egitaraua, pentsatu duguna, helburu hori lortzeko da. Euskarazko kulturgintzaren transmisioa guk ulertzen dugu, izan behar dela alde batetik euskarazko kulturgintzaren historia eta oraina erakustea, hau da, zer sortu duten gure aurrekoek zer sortzen ari garen gu gaur egun, eta paraleloki euskaraz sortzeko grina transmititzea. Hau da, ezagutza hori izan dadila gero sormenera bultzatuko duena. Ezagutu dezagun zer sortzen dugun, zer sortu dugun, guk ere aproba egiteko, eredu baten gainean, adibide baten gainean, hori deusesteko, jarraitzeko edo nahi duguna egiteko behintzat. Grina hori ospotzeko, adibidez goizetan zehar, eta hierrak antolatu dituzue, ikastetxe desberdinetako ikasleekin. Zenolako garrantzia du honek, ezta? Sormenak hezkuntza arloan zein hausnarketa egin dezakezu honen inguruan? Bai, guk ulertzen dugu kulturgintza ekosistema bat dela, eta ekosistema hori osatzen dugu saleek, lehenik eta bat sale bihurtzen zara, ez? Saleek, sortzaileok, antolatzaileok, edabideek, eta hezitzaileek, hezkuntza arautukoek, ez arautukoek eta gurasoek. Eta hori ekosistema bada, elkar elikatzen dugu, ez da piramidala, ez da horizontala, borobila da, etengabe ari gara elkar elikatzen, eta lehen aipatu dugun lau lanildo horiek lantzerak orduan, transmisioa da lanildo oso importante bat, guretzat lehen esan dudan bezala, eta orduan transmisioa hezkuntza arautuan landu behar da, ez bakarrik hezkuntza arautuan, baina hezkuntza arautuan ere bai. Orduan, 16, 17, 18 eta 19ko goizetan Galdakaoko ikastetxeekin lan egingo dugu, egun bakoitzean izango dute kultura adierazpide ezberdineko sortzaile bat, antzerkia izango dute azaroaren 16an, 17an izango dute dantza, 18an musika eta 19an ilustrazioa. Egitaragoa osorik dago sormene puntu eusen, baina sortzaile hauek ikastetxeekin landuko dutena da alde batetik sormen prozesua erakutziko diete, antzerkiari dagokionez, dantzari dagokionez, musikari dagokionez eta ilustrazioa dagokionez, baina batez ere galderak egingo dizkiete eta proposamenak egingo dizkiete datorren urterako. Ikastetxeei guk sortzaile izan genien transmisioa da iraunkorra den lanketa bat, ez dena amaitzen, eta orduan proposatu diezaiegun ikaslei eta irakaslei, az gaitezen aurten, astiro, baina etengabe, pausuak ematen horretan. Orduan, aurtengo tailerretan sortzaileek erakutziko diete nola lan egiten duten, baina erronka egingo diete 2022 eta 2023. Horrela jarraipena izango du sormen prozesu horrek, ez? Hori da asmoa, eta nahi duguna da ikasle horiei erakustea edo ikasle horiek eta irakasleek barneratzea alde batetik zein den euskarazko kulturgintzaren egoera adierazpide horretan gaur egun, eta batez ere, ze baliagarria izan daiteken, ikasle horiek pentsatzen eta sentitzen dutena eguneroko bizimoduaren gainean, kezka sortzen dieten gai horien inguruan, antzerkiaren bitartez, dantzaren bitartez, ilustrazio, arte plastikoen bitartez edo musikaren bitartez badaukatela modua adierazteko, ez? Eta arratsaldetan hori bai, publiko osoari bideratutako egitarau mardula antolatu duzuena, horien artean esan dugu baita ere emakumeek protagonismo berezia hartuko dutela, besteak beste lehenengo proposamenetako bat da, ez? Maider Oleagaren muga ditzen da pausua dokumentala, zuzen Elbira Zipitria irakaslearen bizitzari buruzkoa. Bai, hori ere lehen esan dudan bezala dena dago pentsatuta kulturzaleak sortzeari begira irizpide batzuekin, euskaraz, emakume sortzaileen lana nabarmentzeko eta aurten batez ere transmisioari erreparatuz. Orduan, Maider Oleagak dokumental bat egin zuen, muga deitzen da pausua izenekoa, eta bertan Elbira Zipitria da bere gogo eta gai, berari eskainitako dokumental bada, sormen lan bada, eta Elbira Zipitria izan zen, frankismo garaian lehenengo andereinotarikoa. Euskara eta euskarazko kulturgintza besteak beste transmititzen eta bizira onarazten sekulako lana egindakoa, ez? Eta
zoritxarrez askok ezagutzen ez dutena. Eta egingo dugu, proiektatuko dugu dokumentala, eta gero solasaldi bat egingo dugu emakumeek euskararen eta euskarazko kulturgintzaren transmisioan izan duten eta duten garrantziari buruz, egin duten ekarpen historiko horri buruz, eta bertan parte hartuko dute Kontxita Beitia. Kontxita Beitia da Elbira Zipitriaren ikasle izandakoa, 84 urte ditu gaur egun. Ikasle izandakoa eta gero irakasle egin zena. Eta gero Euskal Herriko Unibertsitateko 2 irakasle ikerlarik ere parte hartuko dute, Carmele Pérez Urrazak eta Begoña Bilbauk, hauek ikertu dute emakumeen lana, bai frankismo sasoian, baina baita gerora ere ekarpen egin duten emakumeek heziketan, hezkuntza arautuan eta hezkuntza araututik kanpo ere bai, eta gero gaur egun irakasle diharduen Bakarne Begoñak Galdakostarrak ere parte hartuko du. Orduan belaunaldi ezberdinetako eta hezkuntza arautuko eta hezkuntzako heziketako esparru ezberdinetako emakumeak jarriko ditugu solasean. Sormena, euskararen transmisioa, irakasle izatea, heziketak duen garrantziaz horretaz ariko gara. Eta horrekin jarraituta baita ere, Galdakaostar batek, hain zuzenean Legarreta zuzendariak, sortutako esaz, emakume sortzaile eta artisten zareak ere, kontzertu bat eskainiko du, gainera kontzertu nahiko berezia izango da, ez da, zera aurreratu dezakezu? Berezia da, beren beregi ari direlako prestatzen sormenerako. Esaz elkartea nahiko sortu berria da, eta beraien asmoa da batez ere emakume konposatzaile, interprete eta musika klasiko inguruan ari direnak, ez dute bakarrik emakumeen lana nabarmendu nahi, baina hortik hasi dira. Elkarte bada, emakume interpretari eta konposatzaile horien lana ezagutarazi nahi duen elkarte bada, eta beraiek sortuko prestatzen ari dira emanaldi oso berezi bat, batzen gaituzten balsak izenekoa da, eta besteak beste emakume konposatzaile baten obra joko dute, kanta pieza batzu joko dituzte, eta gero iaz sormenen egon zen Leire Bilbauren Etxeko urak poema liburuko etxean igeri egitea. Poema hartu dute eta sortu dute pieza bat bereziki sormenerako lagina izan daiteke etorkizunean elkarrekin egin dezakegun lanaren lagin bat. Hau da, zergatik ez, hartu emakume idazle euskaldunen lanak eta hoietatik abiatuta musika berriak sortzea. Eta oso emanaldi berezia izango da, lan handi egiten ari dira entseguetan, horretarako anek zuzenduta, eta uste dugu oso emanaldi berezia izango dela bai. Baita ere kulturaren bitartez, hausnarketarako tartea ere irekiko da, ezta? Biziposa elkartearen eskutik ikuskizun berezi bat eskainiko baita, eta baita ere, esan bezala, hausnarketarako plaza hori irekiz. Bai, guretzat kulturgintzari guk ematen diogu balio sozial bat, funtzio sozial bat, eragin soziala dauka guk maite dugun kulturgintzak, eta biziposak elkarteak hori lantzen du ere bai, ez? Biziposa elkartea, 36 elkartek osatzen dute, beraien egunerokoan eskubideak urratuta dituzten hainbat personek osatzen dituzten elkartea da, behar izan bereziak dituzten personek osatutako elkartea da, eta bere hasieratik euskaraz lan egiten dute, hasieratik, eta sorkuntzarekin oso lotuta, ezta? Orain arte lan asko egin dituzte, mikrodokumentalak egin dituzte, elkarte bakoitzarenak, dokumental oso bat biziposa zer den azaltzeko, disko DVD bideo bat atera zuten, datorra urtean aterako dute berri bat, eta guretzat bat egiten du sormenek dituen helburuekin eta dituen irizpideekin. Eta orduan, azaroaren 20ko goizean emanaldi bat prestatzen ari gara horretarako, eta hor, beste Julen Gabiria idazleak parte hartuko du, eta gure Zeinak, Aspanovas, Naizen, eta Euskal Herriko Down sindromedun elkartekoek ere parte hartuko dute, eta erakutsiko dituzte
euren elkartea eta euren elkartea osatzen duten personek nola bizi diren erakusteko egin zituzten mikrodokumentalak. Orduan, hori uztartuko dugu eta hori da emanaldi horren bitartez adierazi nahi duguna, ez da? Sormenak, kultur sormenak, eguneroko bizimoduari erantzuteko eta aurre egiteko eta ulertzeko baliabide handiak ematen dituela. Eta egia esan, Bizipoza elkartea osatzen duten persona horien egunerokoa gurearen aldean ez da bat ere erreza, oso latza da kasu batzuetan. Eta sormenetik horri nola erantzuten dioten, guretzat oso miresgarria da eta sormenerekin bat egiten du. Sormen irango duen 6 egun luzeetarako ezan dugu, komentatzen ari gara programazioaren tarte batzuk, ez dugu denborarik danak komentatzeko, baina oso osotua eta disiplina anitzekoa baita, musika, antzerkia, komikiak baita ere, dantza, baina baita ere komentatuko dugu oso hitzaldi interesgarri bat izango dela, Galdakao Gogora elkartearen eskutik, eta hain zuzen emakumeak gerra zibilean du ardatz, eta baita ere sormen lanaren ekarpena. Zer jorratuko da, zehazki? Bai, hori da, Magic Dixit izeneko antzeslan bat prestatu zuten Goitibera konpainiakoek, eta hori dago oinarrituta konpainiaren zuzendariaren amatxik, amamak, Gerra Zibilean bizi izan dakoetan, ez? Gerra Zibilean bizi izan dako une oso latz batzuen inguruan sortutako pieza laburra da, 21 minutukoa, eta orduan 20 minutuko pieza horren ostean, Galdakao Gogora elkartekoekin batera, antolatu dugu solasaldi bat emakumeak gerra zibila eta sorkuntza lanak. Izenburu horrenpean. Eta egingo duguna izango da, bilduko ditugu emanaldiaren ostean alde batetik antzeslanean parte hartzen duten aktoreak eta zuzendaria eta gero Galdakao Gogora elkarteko kideak eta Galdakaoko emakume batzuk, zeintzuk, bizi izan zuten gerra ostea eta egoera latza, eta bere kontatuko digute. Baina lotura izango da emakumeek bizi izan zutena eta nola eskutatu den, zer bizi izan zuten emakumeek gerra zibilean, eta sormen lanek hori azalerazteko eta ezagutarazteko ze ekarpen egin dezaketen, ez? Hor, uztartuko da, Magic Dixit obran ikusiko dugu adibide bat, nola Goitibera konpainiak nola ekarri du taula gainera hori, gai hori, eta nola beste kultur adierazpide batzuetatik zer egin daitekeen memoria historikoa bezalako gai batean, edo emakumeak eta gerra zibila eta gerra ostea bezalako gai batean, gai bati ze ekarpen egin diezaiok egun sorkuntzatik, kultur sormenetik. Memoria historikoa ere ardatz beraz sormeneren bigarren edizio honetan. Zenolako erantzuna espero duzu herritarren eta euskaldunen artean bigarren edizio honetan? Sormenen lehenengo edizioa iaz izan zen pandemiapean, presentzialki iaz izan genuen ezer egin, dena streaming bidez eman genuen, aurten asteburukoak emango ditugu streaming bidez, baina iaz streaming bidez eman genuen osorik. Iaz gogoratzen dugu emanaldi batean baino gehiagotan 600 gailutatik jarraitu zutela sormene, horrek esan nahi du izan zitezkela 600 lagun, baina izan zitezken 1.200, oso kopuru altuak dira, euskarazko kultur edukiak streaming bitartez badakigu guk normalean ezagutzen dugu ze datu dauzkaten, ze gailu konektatzen diren, eta 250, 300, 400, 600 datu altua dira. Aurten espero duguna da hori presentzialera ekartzea. Bigarren edizioa da, gu ere egiten ari gara. Orduan egiten ari garen lan azken asteotan da Galdakaoko eragileekin bildu, azaldu zer den 2021ko sormene, eta 2022ko elkarlanerako lehenengo pausak ematen ari gara. Orduan, uste dugu horrek emaitzak ekarriko duela eta presentzialki alde batetik Torrezabal kulturretxea eta gero asteburuan Ardantza parkean jarriko dugun karpa horretan
batuko dela jentea. Eragile askorekin ari garelako, eta gero antolaketa mailan ere, lehen esan dugun bezala, Galdakao Gogora bezalako elkarte batekin ari garelako, edo bertako ludoteketakoekin ari garelako, eta uste dugu horrek emaitza emango du. Ekarriko duela, ez? Baina lehen azpimarratu dugu eta atzoko bileran ere esan genien, ez? Galdakako eragilei, hau iraupen luzerako pentsatutako egitasmo bat da, eta orduan astiro pitike egin behar dugu bidea. Bai, esan bezala, jaio berria da, ez? Jaialdia, eta pixkanaka kontsolidatzen joango dena ziur asko, izan ere baita ere testu inguruak ez du askorik lagundu, baina pixkanaka badirudi tunelaren amaieran argia ere ikusten ari garela. Hala ere, horrelako ekimen handi bat aurrera ateratzeko zein da gakoa? Bueno, guk uste dugu euskarazko kulturgintzak dena daukala irabazteko, ez? Oso egoera makurrean gaude Euskal Herri osoan, ikusi besterik ez dago adibidez, Espainiako eta Frantziako aginte judizialetatik zenolako erasoak ditugun, edo Nafarroan eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan sindikatu batzuen aldetik eta ze jarrera dagoen, alderdi politiko batzuen nola jokatzen ari diren, hizkuntza eskakizunei dagokionez, adibidez. Oso egoera makurrean eta dena kontra dugula eman dezake, eta bada, baina aldi berean guk uste dugu dena daukagula irabazteko, eta guk kulturgintza ekosistema bezala ulertzen dugu, eta uste dugu ekosistema bezala jokatzen baldin badugu oso indartsuak garela, izan gaitezkela, Euskal Herrian. Eta orduan sormene sortu genuen konbikzio horretatik eta ambizio horretatik, egiteko gogo horretatik, eta batez ere etengabeko elkarlanean Euskal Herri mailan, kulturgintzan, euskalgintzan, hezkuntza komunitatean, ari diren hainbat eragilerekin, etengabe elkarlanean, etengabe gauzak hausnartuz elkarrekin, etengabe lanak proposatuz batak besteari, baina behar izan batetik, behar ditugu euskarazko kulturgintzarentzat plazak, eta sormene dator, aspalditik dauden eta sortu berriak diren beste batzuen osagarri eta zergatik ez akuilu sor daitezken berri batzuetarako, baina batez ere uste dutena daukagula irabazteko eta jarrera hori nahi dugu zabaldu eta euskarazko kulturgintzak horrelako plazak behar ditu Galdakaon eta beste herri askotan. Mezu baikor horrekin geldituko gara. Gotxon Barandiaran sormene jaialdiaren antolatzailea, mila esker Navega Telebistara gerturatzeagatik eta gertutik jarraituko dugu baita ere aurtengoa. Eskerrik asko zuei. 3 euskal film jarriko ditu New Yorken New York City Basque Film Festival jaialdiak. Azaroaren 16tik 18ra ospatuko da zita eta Ander Handia eta Nora euskarazko lanak emango ditu aurten 2. edizioan. 2019an abiatu zen jaialdia, euskara, euskal kultura eta konkretuki euskal zinemagintza estatu batuetako publikoari hurbiltzeko asmoz. Etxepare Euskal Institutuak babestutako proiektuak Asier Altunaren amama, Oier Arantzabalen margolaria, Telmo Esnalen Urteberrion amona eta Gorka Bilbaoren Jaialai Blues lanak eman zituen lehenengo edizio hartan. 2020ko etenaldiaren ostean 2. aldiari ekingo dio aurten jaialdiak. Honetarako Lara Izagirrek zuzendutako azken lana emango du lehen saioan, azaroaren 16an. 2020ko zinemaldian estreinatu zuten road movie honek Nora emakume gaztearen bidaia erakusten du. Aitite hil ostean bere errautsak amamarenak dauden tokira eramateko egindakoa. Proiekzioaren ostean, filmeko zuzendariak eta Unai Telleriak, EAeko estatu batuetako ordezkariak, solasaldia emango dute non publikoak ere parte hartzeko aukera izango duen. Hurrengo egunean, 2017ko Ander pelikula emango du jaialdiak. Roberto Castonek zuzendua, Bilboko zinegoak jaialdian estreinatu zen, landa eremuan bizi diren 2 gizonen arteko maitasun istorioa kontatzen duen lana. Azkenik, azaroaren 18an Jon Garaño eta Aitor Arregik zuzenduriko Handia film entzutetsua proiektatuko dute. 2017an estreinatu zen, Euskal Zinemaren Irizar saria irabazi zuen zintak eta 10 Goya sari ere bildu zituen. Netflix plataformak bere katalogoan gehituta, nazioarteko sona ere lortu zuen lanak.
es vasco. Manda y